Orain arte egin duguna, bada pensatu alduzue, docs-etan ere egin aldela taula bat txertatuz. Noski hemen, nire ustez asko sobeto kontrolatzen dira taulak, eta asko sobeto maniatzen dira. Baina orain badator bai importantea dena kalkulo horrietan. Eta dira kalkulo matematikoak egitea. Erabiliko ditugu 3 formula edo. Gero utziko dizuete lotura bat, formula gehiagorekin. Baina 3 baliogarriak izan aldirenak lanean. Bat izango da batuketa, beste batez bestekoa, eta datuak kopiatu horri batetik bestera. Hori bai interesgarria ez errepikatzeko beste aldiz zerrendak edo jauzak egite. Erreza beti formula jartzea. Behintzat hauek errezak direnak. Batuketa adibidez. Suposatu, komeni zaigula, jakitea, zutabe honen batuketa osoa. Zer egingo dugu, hartu, zutabe osoa, eta hemen formuletan agertzen zaizkigu importanteenak, gehien erabiltzen direnak. Eta lehenengoa da, sum batuketa. Sakatzen badugu hor bertan, sum, hor agertzen daia eta behitu formula, egiten du, zelda horretan zer egongo da, berdin batuketa, D2 zeldatxotik, bi puntu, D17 ra datuak edo. Horiek urrengo zeldatxoan egingo da batuketa. Sakatzen badugu kanpoan edo zinekutan, hemen badaukago egin da zutabe honen batuketa. Berdin aldugu besteekin hartu, selekzionatu azkenengora arte, eta berriro egingo dugu batuketa. Edo, errezago, momentu batean, kopiatzen badugu zelda batean dagoen formula, itxatzi aldugu nahi dugun zeldatan, kopiatu, eta programak mantenduko du, lehen baldin bageuden D zutabean, berak F zutabean jakingo du gaudela orain. Eta hemen itxasten badugu, itxatziko dira hemengo batuketak. Ikusi aldugu nola hemen, formulan agertzen da F2, F17. Hemen jarri du beste zutabe bat, batez bestekoa jartzeko. Batez besteko nota. Berdin egingo dugu, selekzionatuko dugu, aukeratuko ditugu nota horiek, 3 zutabe horiek, eta horien egingo dugun izango da aberaiz edo. Horretan sakatzen badugu, berdin formula idatziko da lehiotxoan, eta sakatzen badugu kanpoan, hemen izango dugu batez besteko nota. Berdin, hemengo datuak kopiatzen baditugu, kopiatu, beste guztietan batera, itxatzi alditugu. Eta hemen itxatziko dira lerro bakoitzaren batez besteko notak. Lehen ikusi dugu dezimalena. Ikusten genuen hartuko ditugu guztiak, eta hemen ikusten genuen nola gehitu ditugun, edo murriztu edo gehitu, hamartarrin kopurua. Hemendik egin aldugu formatua eta berriro zenbakiak hartuz, azkenengoan agertzen zaigu formatu gehiago, eta hor barruan zenbaki formatu personalizatua. Horretan sakatzen badugu, jarri aldugu zenbat edo zein zenbaki mota formatua nahi dugun. Lehenengoa izango izateke hamartarari gabe, bigarrena 2 hamartarrekin, normalean hori da erabiltzen duguna, eta gero beste batzuk, bada pizka bat arraro bat direnak, baina bueno. Hemen sakatuko dugu, adibidez, 2 zenbaki hamartarrekin, eta aplikatu egingo dugu. Zutabe honetan agertuko dira zenbakiak 2 hamartarrekin bakarrik. Eta beste bat oso interesgarria. Lehen komentatu dugu, bagaude mate gelara egiten, eta orain euskera gelara joan nahi dut. Eta pentsatuko dut, orain berriro egin behar dut zerrenda osoa, edo egin behar dut kopia-pega bat, eta ez dakit zer zerrenda berdina baldin bada. Badago este formula bat, hori errez egiteko. Joango gara, euskera horrira, eta hemen lehenengo zeldatxoan, bat, idatziko dugu formula bat, erreza. Izango da,
berdin, zeldatxo honetan agertzen dena da berdin, guk kopiatu nahi duguna da mate orrian dauden datuak, orduan jarriko dugu berdin mate orria, hor idatziko dugu esklamazio ikurra, adierazteko orria dela, eta orain idatziko dugu zein zeldatxo kopiatu nahi dugun. Kopiatu nahi dugu zeldatxo berbera, A1, zeldatxo horretan dauden datuak kopiatu nahi ditugu. A1. Jartzen da laranja eta horrek esan nahi du formula ondo idatzi dugula. Sakatzen badugu kanpoan, hemen agertu daia lehenengo abizena. Justu agertzen dena baitare lehenengo mate horrian. A1 lehenengo abizena da. Euskeran berdin lehenengo abizena. Berdin, behin eginda bat, kopiatu aldugu, kopiatu eta etxatzi aldugu guztietan. Etxatziko dugu, eta hor bertan ja agertzen dira datu guztiak. Mate horrian agertzen diren datu berberak. Egingo dugu berdin, bestea kopiatzeko. Kopiatuko dugu hau, eta etxatziko dugu zutabe guztietan. 6 zutabe ziren, 5 hartu ditut, ondo. Orduan hemen egingo dut itxatzi, eta baditut datu guzti horiek berriro kopiatuta. Bada, hauek ez ziren behar, notak ez ditut kopiatu behar, orduan ezabatuko dut hortik formula. Hemendik aurrera, eta honekin baitare kontuz, aldaketa bat egiten badut hemen, adibidez, hemen jarriko dut beste abizen bat, zaet, hemen baitare aldatu egingo da. Orduan, kontuz, batez ere gauza batekin. Batzuetan jendeak idazten du horri honetan, aldatzen du bigarren abizena. Jarriko diot, 10. Eta noski, idazterakoan formula desagertu egin da, eta ja ez da aplikatzen. Formula hori, hemen daukagu ferron, eta hemen daukagu 10. Formula ez da aplikatzen zeldatxo honetan. Utsiko dugu zegoen moduan, kopiatuko dugu hau, eta etxatziko dugu hemen, eta orduan, zer egin behar dugu? Normalean, horrelako metodoa erabiltzen dugunean, zerrendak errepikatzeko eta zerrenda desberdinak egiteko, egin behar duguna da, euskera hori horretan, zelda guzti hauek babestu. Gero ikusiko dugu nola egin, baina babestuko ditugu ezin idazteko zelda horietan. Erabiltzaileak ezin izango du idatzi eta ezin izango du aldatu. Horretarako babestuko ditugu zeldatxo horiek. Hori gero ikusiko dugu.